Bueno, gaurkoan programa berria estreinatzen dugu, Kristalezko Sabaia, eta emakume ezberdinak izango ditugu gurekin platoan. Gaurkoan estreinaldia Marta Diezekin, Antsoaingo alkatesa. Arratsaldeon, Marta? Arratsaldeon. Bueno, Antsoaingo alkatesa zara, eta zurekin irekitzen dugu gure Kristalezko Sabaia saio berria. Beraz? Eskerrik asko, nirekin kontatzeagatik, plazerra da zuekin hemen egotea. Aurretik esango dugu hitz egiten egon gara, urduritasun puntu bat dudala ere, biok gaudela gutxi gora bera, Gainera bateko gauza izan da, ez? Azkenean hori normalean pesatzen dira elkarrizketak bata eta bestea, baina gaur izan da, bata ez daki nora joan Martzela gaixo ekipapan, atera zara zu eta izan da como, pues maravilla. Marta hemen izatea. Pues hemen nago. Gainera juego torri gara, eske dena. Bai, egia da. Eta programa hontan gehien bat hori hitz egin nahi dugu, hori ez, Kristalezko Sabai honi buruz, ikustezina den Sabai honi buruz, baina emakumezko hori askotan urratzea ez, edo esi horiek gainditzea, kostatzen zaigula ez, zailtasun ugari ditugu tartean. Baina, adibidez, zure kasu bezala edo, batzutan lortzen dugu eta prozesu horretan gaude, ez? Nola da hori sentitzea, hori egitea? Lehenik eta behin, alkatea izatearen aukerari baiezkoa eman baino lehenago, hausnarketa sakon bat, dago batzean, ez da erraza izan, erabakia hartzea. Aurre ikusten dituzulako, egongo direla egoera bereziak, zailtasunak, erronkak ekartzen dituela, esfortzua, dedikazioa, postu honek ekartzen dituela arduratasun pilo bat ere, ez? Eta etzen erabaki erraza izan. Imaginatzen dut bai. Hartzerakoan eta baiezkoa esaterakoan pentsatzen nuen aurrera pauso bat ematearen garrantziaz, ez? Ez dela ohikoa, pena da, baina emakumeak ez dugu aurrera pauso bat ematen, gizarte hau honek ez duelako laguntzen. Hori da. Gu gure buruarengan sinesten dugula, bakoitza bere buruarengan, baina gero zailtasun pilo bat topatzen ditugula bidean, ez? Orduan, nik ikasketa bide hau egiteari baiezkoa eman nion, nik uste gazteengan ere erreferentzia puntu bat izatea, emakume bat alkatetzan egotea, garrantzitsua da. Orain dela gutxi komunikabide batek egin zidan elkarrizketa bat, eta argazkia egiterakoan esan zidan, non nahi duzu? Eta esan nion, nire bulegoan, mahaiaren ondoan, baina hori da ohikoa. Eta esan nion, zuretzat, zuk uste duzu ohikoa dela emakume bat, bulego baten, mahai baten atzean, alkatetza bulego batean egotea? Niretzat ez da ohikoa. Eta hori ere gazte horiek referentzia hori izatea garrantzitsua iruditzen zitzaidan. Zu erreferentzia hori aipatuzu askotan, ez? Eta izan dituzu erreferenteak edo zer eman dizu ezakite bultzada hori animatzeko? Ditudan erreferenteak dira hurbileko lagunak. Izugarrizko emakumeak topatu dituz bidean, bizitza bidean, eta horiek dira nire erreferenteak. Ez ditut ere erreferente bereziak izan behar. Bakoitza bere lantokian, bere elkartean, edo bere egunerokoan egiten dituen ekarpenak, ez? Eta niretzako nire hurbileko emakumeak dira nire erreferenteak. Eta hi ere galdetu nien. Zen, hausnarketa horretan hurbilekoak ere sondeatu nituen, eta ikusten zu nire buruan, ez neukan argi ere. Eta argi zuten, hurbilekoak argi zuten, eta lagunduko zaitugu. Eta hori izan zen ere, erabaki hartzeko lagungarria, ez? Bakarrik ez egotea. Nik uste emakumeen
Kasuan edo... Emakumeentzako errazago da edo erosoago ibiltzen garela lanean, lagunduta gaudenean. Taldean edo bai. Taldean, elkarlanean. Eta emakumeak garenean askoz ere erosoago sentitzen garela. Eta hori arrazoi bat dauka. Gure artean ulertzen gara, errespetatzen gara, lagundu egiten gara, hezitzen laguntzen dugu elkar. Eta horrek lagundu zidan niri ere aurrera pauso bat ematen. Oso interesgarria hori, ez? Lagunduta sentitu eta bai, behar horrena, hori interesgarria da, eta baita ere interesgarria iruditu zaite, ikasketa moduan hartzea, edo perspektiba horrekin hartzea ibilbidea, ez? Ze azkena hori pisu handia kentzen du zuregan, ez? Pentsatzen baldin baduzu hori egin behar dut, perfecto egin behar dut, eta izan behar dut, ikono edo, ez? Eta ez, ikasketa moduan hartuko dut, ikasteko bide luzea daukat, eta nire aldea jartzen. Nire intentzioa da aldudan eta aldugun hoberen egitea, argi dago. Baina hori, ardura hori neurtzearren ikasketa bat bezala ikustu dut eta askotan gertatu egiten zait, honen inguru ez dakit, galdetuko dut, lasaitasunez. Ez da ezer gertatzen, inor ez da ikasia jaiotzen. Beraz, niri gustatzen zaidan lan egiteko modua da elkarlanean. Soilik emakumeekin taldean, adibidez, Bilduko taldean badaude bereziki 4 emakume eta 3 gizon. Eta elkarlan hori, bakoitzak taldeari egiten dizkion ekarpenak hori aberasten gaitu eta horrek sendotzen du ere proiektua. Eta niretzako hori da oinarria. Elkarlanean aritzea, ikasketa prozesu honi heltzea eta elkarrekin abiatzea. Eta imaginatzen dut ere, gero, zuen kasuan herrirako, Antxoaingo herrirako, egingo zenituzela baita ere ekarpenak edo saiatzen zaretela, esi hauek, edo desberdintasun hauek, genero arrakala hauek, saiesteko egiten dituzuela politikak edo zeintzuk izan dira egindako ekarpen hauek, ez? Berdintasun arloan buru belarriari gara pedagogia hori egiten zen. Iruditzen zaigu dena esanda dagoela, ez? Eta piko-pala ibili behar gara, errepikatzen, jendea barneratu egin dezan. Neri egunerokoan gertatzen zaizkit zenolako matxismoaren inguruko izaera edo funtzionatzeko moduak ditudan. Baina ikasketa horretatik ikusi egiten ditut eta hortik aurrera pausoak eta hori aldatu nahian aritzen gara, ez? Edo aritzen naiz. Beraz, egunerokoan, berdintasun arlotik buru belarri gabiltza, bai formakuntzak, bai ikuskizunak, bai, orain bereziki ari gara hainbat protokolo eguneratzen, udalean bertan lagunduko dituzten protokoloak, barne plana eta horrelakoak eguneratzen. Beraz, pizkanaka bagoaz. Eta gero, aipatu duzu ere, zuregan ere, eta ikuste guztiongan daudela mikromatxismo horiek, edo izaera matxista horiek, ze azkenean gizarte honetan bizi gara, eta naiz eta horren kontra joan, atzkotan, barnera begira, esaten duzuko, eta nondik atera da, ez? Nola ikusten da, edo nola sentitu duzu ikusten dela emakume bat egotea lidergo postu batean, ez? Osea, nola ikusi duzu, ez, kanpotik somatzen dela hori? Kanpotik, eta barrutik, ni aurreko alkatea gizon bat zen, Ander Oroz, eta ni sartu ginenean, talde berria, aldaketak nabaritu ziren. Osea, jendeak batzutan, begiradetan nabaritzen zen, beste egiteko modu batzu, bilera batean batzutan gizonekin topatu egin naiz, ni bakarrik, eta hori ez da bat ere erraza, eta gizonak ere ez dute bat ere primeran ez ongien kajatzen maizik, eta nola kolokatzen garen bakoitza, ez? Rol horiek deskolokatzen gaituzte. Gauza da,
hori nola aurre egiten diozun, hori da niretzako garrantzitsuena. Baditugu mikromatxismoak, nik ere barneratutak ditu, gizarte honetan bizi gara, baina nola aurre egiten diegu eta nola desegiten ditugun hori da garrantzitsuena. Aurrera pausoak eman nahi baldin baditugu, horrelakoak kontziente egin behar ditugu, eta hortik abiatuta aurrera egin. Eta nik uste gizarte honek gero eta gehiago interpelatzen ari dituela gizonak. Emakumeak jasaten ditugun erasoak, eta ez naiz bereziki eraso fisikoaz hitz egiten, baizik eta egunerokoan jasoten ditugun eraso horiek gelditzeko beraien aurrera pausoak beharrezkoak dira. Beraz, horregatik gizarteak gero eta gehiago interpelatzen ari gara gizonak. Humanitatearen edo gizartearen erdiak jasotzen dituen eraso horiek beste erditik jasotzen ditu. Eta gizonak zeresan bat izan beharko dute eta posizio bat jarri beharko dute mailaren gainean horren arira. Beraien privilegioak galtzeaz, eta ez bereziki gune fisikoetan edo gune berezietan, egunerokoan, egiten ditugun bilera guztietan, errespetuz jokatzea, tokia ematea. Lehen hitz egiten genuen emakumeak erosoago sentitzen garela taldean lan egiten gaudenean. Zen bestela, txikiak egiten gara, atzera egiten dugu, ez dugu ahotsa altxatzen, gure moduak ez direlako horiek. Eta ez gara modu horretara iritsi behar, nire zaizkit gustatzen. Besteak atzera egin dezaten eta hurbil daitezen beste giro batzuetan lan egitera, ahotsa jaistera, bata besteari errespetatzera eta bata besteari entzutera, ez? Eta errespetu horretatik abiatzera. Eta adibidez, ze mekanismo edo estrategia konkretu erabiltzen dituzuzu horiek gainditzeko, ez? Txiki sentitzen garen momentu horiek gainditzeko eta eroso edo erosoago sentitzeko egoera horietan. Lehenik eta behin nire burua zaindu. Abia puntua da ni nire burua zaindu eta zaintza horretatik besteei eskatu. Besteak zaindu eta besteei eskatu ere zaintza horretatik abiatzea, ez? Orduan, nik nire burua zaintzen baldin badut eta egunero kokatu egiten baldin banaiz Martaren izaeran lan egiteko moduan eta, hezitzeko eta handitzeko eta lan egiteko modu horretan, askoz ere errazagoa jartzen da, bai niretzat eta bai besteentzat. Ez dut esango batzutan serio jarri behar izan naizela, bai? Eta moztu behar izan ditudala bilerak, esanez, hoiek ez dira moduak, hoiek ez dira nire moduak, ni nago batere gustora modu horretan, aldatzen dugu, edo ni alde egiten dut batzutan, tokatzen da ere, serio jartzea, baina bestela nik uste, nik izaera oso hurbila daukat, eta gustoko dut jendearekin hitz egitea, gustoko dut jendea elkar ulertzea, elkar ulermen hori ematea, eta erreztasun guztia jartzen ditut, inorren gainetik jarri ez dadien. Maila berdinan jartzen gara guztiak, eta elkarlan horretan ulertu gaitezke. Ez dut esango, nabaritu ez ditudanik hori, eraso edo egoera berezi horiek. Baina gutxienik orain arte bideratzen jakin izan dut. Eta zure ustez horrelako egoerak gu ezkikiltzeko, ze egin behar dugu edo zeretan enfokatu behar gara? Batzutan, naiz eta gu nahi izan, ez ni modu honetan jokatzen dut, hau da nire izaera, hau da nire modua, eta ez naiz horretan sartuko, edo ez naiz zure puntu berdinera llegatuko hemen mantentzeko, edo ez? Edo nire burua errespetatu dadin. Baina batzutan zaila da, ez? Orduan, kikiltze horren kontra joateko, zer egin dezakegu?
elkarlana eta gero bidean ditugun kideak gureganatu, nik adibidez nire taldean ez daukat arazorik, eta sortzen direnean hitz egiten dira, argitasunez, eta zentzudunez, lehen esan bezala, gizarte honetan bizi gara, eta barneratuta ditugu, ni lehenengoa, mikromatxismoietako pilo bat. Eta funtzionatzeko era pilo bat matxista direnak, ez? Baina lankideekin batera hitz egitea eta hortik handitzea, hortik aurrera pausoak ematea eta besteengan kikiltze hori ez dakit sortzen den, bakoitzaren ardura den, edo talde baten ardura izan daiteke, bai? Eta ni batzutan kikildu egin daiteke, eta hurbilekoak aldean jarri, eta horrekin ja nahiko indartsuago sentitzeko, edo gero, izan daiteke ere, bilera batean bukatzea, etxera joatea, eta bueltak ematea, ez? Begira zer gertatu zaidan, hurrengoan, agian ni eseriko naiz eta ni hasiko naiz bilera lideratzen, itzanik hartzen, errespetuz, baina ikus dezaten gauzak aldatzen direla. Eta batzutan pedagogia hori egitea balio du eta beste batzutan ez. Baina ni gutxienik erabiltzen dudana da nire indarratik edo nire pertsonatik abiatzea prozesu guzti hori. Nik ez baldin badu sinesten niregan, zaila izango dut edo zer lortzea, ez? Orduan bai ni eta nire hurbilekoak hori elikatzea. Giro horretan mugitzeak lagundu egiten du. Egon izan dira emakume alkatesak Antsoainen, lehendik? Edo lehenengoa zara? Ez naiz lehenengoa, zen orain dela 30 edo 40 urte izan zen emakume bat. Kontzejo utzi genuenetik, izateaz utzi genuenetik, egon zen emakume bat 2 hilabetez hartu zuen alkatetzaren ardura, eta gero, gizon bat jarri egin zen, eta gero pasatzen beste gizon bat, eta hurrengo bat, eta orain dela 30 urte emakume bat izan gabe. Sekulakoa da, Sekulakoa da, bai. Niri izugarria iruditzen zait. Inoiz aukera ez eman izana, edo emakumeak aurrera pauso bat eman ez izana ere, zer gertatzen da politika munduan, ez? Ez dena toki bat ere erraza. Gogorra da, askotan ordu pilo bat behar dituzu, eta hori zaintzaren alde bestaldearekin zaila da, lehen esaten genuen, nik alkatea naiz, baina aldi berean ama naiz, bikotea naiz, alaba, aizpa, laguna, eta alde pertsonala eta niretzako oso lotuta dagoen zaintza horrekin neurtzea zaila da. Ez dakit gizonentzako errazago den, edo ohitura hori barneratuago duten, edo zaintza beste modu batez ulertzen duten edo ez, baina ez da bat ere erraza, eta ekilibrio hori bilatu beharra dago, eta batzutan esan beharra dago, ez nire semearekin hitzordua daukat, edo ikasketekin lagundu beharra daukat, edo delakoa, eta hori itxaron beharko du, edo biharko, edo ondoren egiteko, edo delakoa. Ze aldatu beharko litzateke adibidez hezkuntza mailan, igual zaintzaren asuntoa izan daiteke gauza interesgarria bat, ez? Baina emakume gehiago egoteko lidergo postuetan, ez? Edo ausartzeko esan duguna, ez? 30 urte edo 30 piko urte emakume bat egon gabe Antsoaingo alkate moduan, ez? Ze aldatu behar da hezkuntza mailan edo? Hezkuntza mailan nik uste ari garela, baina dela luzerako pedagogia bat egitearena. Eta bai edo bai, lehen esan dut, gizartea gero eta gehiago interpelatzen ditugu gizonak, beraien ardura da atzera pauso bat ematea. Eta besteak aurrera pauso bat emateko, norbaitek atzera pauso bat eman beharko du, zen gela batean sartzen garenak. Orduan, emakume bat aurrera pauso bat emateko,
espazio bat behar da. Orduan, gizonak ere badute esan behar. Ni ere, eskoletan ere nabil, txikiekin, eta askotan egiten dut ariketak non, egin gabe, aiatu behar gara zenbaki batetara, baina bakoitzak bat esan behar du, ez? Eta askotan beti dira, ahots berdinak esaten dutenan, bat, bi, hiru, ez dakit zer, ez? Eta esaten diet, ez? Entzun, norari da hitz egiten, ez? Momentu oro edo, norari da beti lehenengoa izaten nahian, ez? Entzun zaitezete, eta igual, asko hitz egiten bali mozu, igual, isildu hartzarete, ez? Eta ez zuzetenak hitz egiten, animatu zaitezte, ez? Eta horrelakoetan, ez? Konturatzen zara asko dinamiketaz, ez? Bai, nik uste hezkuntzan ari zaretela izugarrizko lana egiten, ez? Etxean, etxeko lanak nola banatzen diren, kontziente egiten, zen gero badago arazo bat, oroar gizarte honen hain azkar ibiltzen gara, hain presaka, hain, egitera, eta batzutan gelditzea eta esatea, gauza kontziente egitea eta esatea, etxean nola ibiltzen gara? Nor arduratzen da honetaz? Eta hori, seme-alabekin edo ikasleekin partekatzea, ze errolak ditugun bakoitzak. Eta zergatik emakumeak horrela. Ni pasaden urtean egin nuen lehenengo aldiz eta gonbidatu nituen urtero egitera. Etorri ziren Ezkaba ikastetxeko ikasleak, 3 talde pasa ziren udaletik. Udala ezagutzera. Eta, egon ziren nire bulegoan, eta azaldu nienean orain dela 30 urte emakumerik ez zegoela, behiratzen ninduten nola, eta zuek ulertzen zuen? Pues ez. Claro. Pues ez, eske, baina gero, egunak, urteak eta pasatzen denean, helduagoak egiten garen enean. Orduan behazten gara ulertzen, baina ez genuke ulertu behar, ez? Hori da. Orduan, niretzako kontziente egitearena, zen egunerokoan azkarregi gabiltza eta gainetik pasatzen ditugu, hartzen ditugun erabaki pilo bat, kontziente egiteak, eta esatea, nik zaintza hau ingut kontziente. Eta edo aitak edo amak egite dituzte horrelakoak, baina ikustea, kontziente egitea informazio guzti hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Esan duzu, seme bat duzula, bi. Nola ikusten dute ama, Altsaingo alkatesa izatearena? Beraientzako, bere ama naiz, dena ongi egiten dut. Beste egunean, zakiz zerren ari ginenen, baina, ama, zu lasai, zu dena oso ongi egiten duzu. Ostras, hori da, kristona. Bueno, nire semeak dira. Ja. Bia mutilak, eta, arro daude nitaz, beraiekin hartu nuen erabakia ere, beraiekin hori zen ere hurrengo galdera, ez? Bai, beraiekin partekatu nuen, nire hausnarketa egin ondoren, esan nien, aukera hau dago, eskaini didate, honek ondorioak ekarri alditu etxean, eta ardura pilo bat da, ardura handia, eta egitekotan ongi egiteko sartuko naiz, zuek zarete niretzako garrantzitsuena, berai dira nire proiekturik politena eta garrantzitsuena. Eta berai prest esango nien, batzutan ama, agian ez dago denbora luzez hemen zuekin, saiatuko naiz behar duzuen bakoitzean zuekin egoten, zuen gandik hurbil, baina batzutan falta egingo naiz, gero kaleko ardura hori, ez, dira alkatearen semeak. Baina egia da, mutiko zintzoak dira, eta ongi daramate. Niz saiatzen naiz, beraiek normaltasun batean ikus dezaten lan bat da, badakite bere ama buru belarri dagoela antsoain hobetzearren, eta hortik abiatzen gara, eta egunerokoan normaltasun osoz bizitzen dugu gure egoera. Eta bi mutilak izan da, formakuntzak izan ditugu, prozesu parte hartzaileak, eta beti ateratzen da, eskeka honik alabak ditut, eta alabak sekulako ardura, gero ezitzerakoan, jakin dezaten, nola babestu behar diren, nola ibili behar diren hemendik edo handik edo nik bi seme ditu, baina sekulako ardura daukat beraien ezitzeko moduarekin.
beraiek interpelatuak izango direla. Claro, ez? Azkenean non jortzen dugu fokoa, ez? Hori da. Fokoa jarri behar dugu bestean. Eta emakume batzuei izan behar izan Bai, diet. bai, bai. Ni oso arduratuta nago nire semen hezitzeko moduaz, zen azkenean gizonak izango dira, eta emakumeekin erlazionatuko diren gizon hezitu batzuk nahi ditut. Nireak gutxienik heziketa horretatik abiatzea nahiko dut. Eta izugarrizko ardura daukatu beraiengan horren arira. Eta gero baitera galtu behar nizun, ze ez da berdina nire ustez, ez herri bateko alkatesa izatea, edo hiri handi batekoa, edo erkidegokoa, edo estatu mailan ibiltzea, ez? Ezkenean baita ere herri batean, ez da landa eremua, baina herri bat da, guztiak ezagutzen dugu elkar normalean, ez? Orduan, zentzu horretan ere ikusi dituzu kanpotik desberdin, begirada desberdinak daudela, edo rol horiek gehiago mantentzen direla, ez? Edo herrian izan dako ez dakit betidanik Antsoainen bizi zaren, baina guzti horiek pisua daukatela? Bai, baina egia da ni oso pertsona hurbila naizela. Bale. Nik eman ditut 24 urte denda batean, lurrindegi batean. Nik gustoko dut jendearekin egotea, mintzatzea, eta askotan esaten didate, ez zaizu nekagarria edo ez dizu pixurik eragiten herrian bertan mugitzea, jendea hurbiltzen zaizula. Ez, nik disfrutatzen dut jendea topatzen dudanean, gustoko dut beraiekin hitz egitea. Eta ez dakit rol batzu dauden edo tratatzeko modu batzu daude, baina ni hasieratik ezagutzen dut jendea, zinegotzia izan nintzenetik, sekulako relazioa izan ditut elkarteekin, maila ezberdineko antolaketan ibiltzen diren elkarteekin eta bar, eta gaur egun ni saiatzen naiz normaltasun horretik abiatzen, ahal dudan egia da, nire ordutegia askoz ere beteta dagoela eta neurtu beharra dudala noiz elkartzen naizen edo noiz ez, baina ahal dudan guztietan kalean egotea gustoko dut, eta hori, jendearekin ibiltzea, hurbiltasun horretik abiatzea gustoko dut. Nola ikusi nahiko zenuke Antsoain hemendik izakite 30 urteetara? Ez zuia igual ez zaude politikan edo bai, baina ze aldaketa ikusi nahiko zenituzke? Pues ikusi nahiko nuke zaintza erdigunean jartzea lortu izan dugula. Zaintza protagonismo horretatik abiatzea Antsoainen, hori erdigunean jartzea, pertsonen beharrak, adin ezberdineko beharrak, sexu mota ezberdineko pertsonak, eta Antsoain zabalago bat ikusi nahiko nuke. Gero, espazio publikoak ere aldatuak egotea, eta ibiltzen garenon eta kotxearen koexistentzia hori bermatzen dituzten kaleak izatea, baina ikuspegia beti zaintza horretatik abiatuta. Ez ditugu kale izugarriak egingo, ez baldin bada pertsonen onurako. Goazen arbolaz, eserlekuetaz eta erosoak diren guneaz betetzera Antsoainez. Eta oro har, errespetuzko herri bat izango dena, ezer berezia, baina agian lehen esaten genuen, gizarte hau doa azkarregi. Beti handiagoa izan behar gara, brillanteagoa, desdiratsuagoa, ez dakit, aurrera, batutan gelditzea, duguna zaintzea eta txikia dena baloratzea hori ere garrantzitsua da, niretzako gutxienik. Ez daukat ere Antsoain da dena, ez dugu aukerarik ere handitzeko, baina hortik aurrera bai hobetu dezakegu duguna. Eta hori egin dezakegu gelditzen, ikusten, galdetzen, entzuten, oroar entzuten gehien bat, eta hortik abiatzen. Baina, bukatzear gaude baina nahiko nuke jakin, ze esango zenioke lidergo
postu bat hasi nahiko luken emakume bati, ez? Nola emango zeniokezuk bultzada hori? Lehen esan dudana, bere buruarengan sinestu, aukera eman hanka sartzeko, ikasteko, oso ongi inguratuta egotea, lan egiteko modu on bat izateko ongi lagunduta egon behar zara, eta bere buruarengan sinestea. Denak daukagu zerbait eskaintzeko, baina batzutan ez dugu gure buruarengan sinesten. Beraz, animatuko nituzke saiatzera, ilusioz eta maitasunez abiatzera. Ba, plazer bat, Marta. Ez dakit zerbait gehiago duzun komentatzeko? Nik uste nahiko... Oso eroso. Egon naiz, eskerrik asko, itxaso benetan. Izan da, egia izan dela bat-bateko gauza bat. Baina, nik ere, euskararekiko maitasun horretatik ez dait bat ere erraza egiten, baina konpromisua zen aritzea eta deitzen gaitu zuen, nau zuen edozein foroetan parte hartzera, eta hemen nago gustora baino gustora gogo nahi zuekin, bai. Bai, eskertzen zaitugu, azkenean, bai, izan da estreño, baina estreño superpolita, ni ere joan naiz lasaitzen eta hor super gustora egon nahi zurekin. Eta bai, beharrezko horrelako elkarrizketak izatea, ez? Bai. Eta egonen gara beste batean fijo. Eskertzen dizut. Mila esker. Zuri. Vale. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.